Jone batzuetan bizitza, heriotza, zaintza eta maitasuna ardatz hartuta Bilbon grabatutako pelikula bat da. Sara Fantobaren lehen film luzea. 2018an hasi zen ideia eta gaur hemen aurkeztuko du Donostiako Zinemaldian. Hortaz gaur, 25. fotograman Sara Fantoba. Kaixo, Sara? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Urduri, gaur da zure lehen estreni eguna, ez? Zinemaldian bai, baina egia da Malagan estrenatu genuela martxoan eta hortik aurrera pasatu garela festival ezberdinetatik eta elkarrizketa asko egin ditugu urduni dago, baina ja sentitzen dut gutxinaka noala trukoa hartzen honi. Bai, ez, elkarrizketa ere hartu hartzaiela. Bai. Bueno, aipatu dut sarreran 2018an sortutako ideia bat dela, eta Edurne Begiristain Berriako kazetariak elkarrizketa bat ere egin zizun ona etorri aurretik. Bertan aipatzen duzu aitaren egunerokotatik atera dituzula ideiak. Nola izan da hori? Bai, pelikula, hasi ginen ni eta beste Nuria eta Nuriarekin gidoilariekin pentsatzen, lehenengo egin genuela pelikula bat, ez? Baina ez geneukana, genituen gaiak hortik, ez? Baina ez genekin oso ondo nondik abiatu da nondik hasi. Eta Gabona horietan, 2018-19ko Gabonetan, nire aitak utzi zizkian irakurtzen bere gazteetako egunerokoak. Orduan, hor sortu zen egoera horretan, ez? Ni nire aita gazte irakurtzen eta nola bera azaltzen zuen bere burua, nola azaltzen zituen bere desirak, bere nahiak, bere beldurrak. Hor sortzen zen zubi horretan, iruditu zitzaigun zegoela zer interesgarria, ez? Azkenean, ni nire aita ezagutzen dut nire aita moduan, ez? Baina batean hor zabaltzen ziren nire aita asko, eta ere eraman ginduen pentsatzera zenbat Sara dauden, zenbat Nuria dauden, ez? Eta nola harremantzen garen gure gurasoekin eta nola aldatzen diren haien irudiak ere nagusitzen garenean. Eta orduan hori izan zen abia puntua eta gero egunerokoak geratu dira ere pelikulan, dira pelikularen parte ere. Bale, aipatu duzu bi Nuriakin egin duzula gidoia, Nuria Dunjo eta Nuria Martin Estebanekin. Bai. Filma oso errealista da, badu toke, izan daiteke edozein pertsonaren bizitza bat. Horrelako gidoi bat idazteko orduan, zer da kontuan izaten duzuena? Hau da, zehatz mehatzera ematen dituzuela gauzak, edo agian improvisaziorako leku gehiago uzten duzue? Gidoia idazteko orduan dena zegoen oso idatzi eta batez ere gu jartzen genuen fokoa edo interesa pertsonaiak asko ulertzen. Ulertu behar genituen oso ondo, ulertzeko zeintzuk ziren haien desirak, beldurrak, ez? Eta zein zen haien arkua, pelikulan, haien arteko harremana, eta orduan, guretzat hori zen, garrantzia asko ematen genion gauzari, ez? Eta gero, evidentemente, nire ustez, edozein prozesutan, ez, bai gidoia, castinga, montajea, rodajea, ez, zu prestatzen duzu oso ondo hori eta dago dena antolatuta, ez, gidoia dago idatzita, castinga dago eginda, rodajea hor planteatu dugu, zer grabatuko dugun egon bakoitzan. Montajearekin daukagu materialez, baina nire ustez, prozesu bakoitzean, naiz eta eduki oso argi zer egin nahi dugun, eta ja dena eduki planteatuta, utzi behar zaio espazioa, momentuari, bizitzari eta gertatzen ari denari momentuan, ez? Orduan, naiz eta gidoia eduki idatzita, egia da guretzat garrantzitsua zela, gero aktoreak agertzean, haien izaera ere kontuan hartzea, ez? Pelikularako, eta baita ere, rodajean, naiz eta gidoia egon idatzita, ere utzi zabalik espazioa, azkenan adibidez egon den grabatzen Bilboko jaietan, ez? Orduan, naiz eta gu idatzi estena bat, kontekstu hori da inkontrolable, orduan, niretzat garrantzitsua zen, espazio horietan egotea zabalik, bizitza sartzeko pelikulan ere, eta ez egoteko itzita, ez hau pentsatu genuen horrela, izan behar da horrela. Ez hori, orduan improvisazioak sartzen ziren, baina kontekstu horretan, bai. Bilboko jaiak aipatu dituzu eta hori ere galdetu nahi nizun, hori bai dela zuzeneko grabaketa bat, eta da, momentuan, ongi egin behar den gauza bakar bat, da momentua. Grabaketa hori nola gogoratzen duzu? Hori, momentuko gauza izan ziren Txupinazoa eta jaien bukaera, ez? Ze beste kontekstutan errepikatu algenuen, ez? Hori egin dezakezula zuzeneko faltsi moduko bat. Baina beste bi momentutan zen momentu hori eta listo, eta ez bazen ateratzen, ez dakiz egingo genuen. Eta orduan,
Ez dakit, aurreko urtean joan ginen argazki zuzendariarekin, orduan ja grabatu genituen irudi batzuk aktoren ikuspuntua izango zirenak, rodajean urtean zentratu izateko bakarrik haien ganez. Eta orduan, azkenean ni aktorekin hitz egin nuena da, momentu honetan ez genuela ez berezirik egin behar, bakarrik haiek egon, haien artean, momentu hori bizitzen eta bizitzea haiek biziko zuten moduan, ez? Orduan, bai, eta hori gero evidentemente dago montatuta supinazoa luzeagoa da pelikulan agertzen dena baino, ez? Baina oso ondo prestatu, denbora askorekin joan lekua hartzeko, azkenean supinazoa dago petau, orduan joan ginen ordu asko lehenago, eta hori itxaroten, momentu aldu arte, eta gero konfiatu. Bai, hori da, prozesuan, ez? Pixka bat ere horren alde egin behar dela. Aipatu duzu aktoreak, eta kasu honetan Olaia Aguayo izan da protagonista. Ez dugu beste inon ikusi, bere lehendabiziko filma da, ez? Nola iritsi zara Olaiaren gana? Olaia egin genuen casting oso handi bat, ikusi genituen Bizkaiko neska pilo bat, eta ja rodaja hurbiltzen zen, eta ez genuen sentitzen Jone agertu zenik ez, eta azkenean ja Metz Zulueta dela casting zuzendaria eta laguna, jani negoen apur bat desesperada, eta Metz ezakin don gehiago bilatu ditugun neskak da, eta Metz azkenean deitu zituen bere inguruko neskak, bere kuadrillakoa, bere ezagunak, ez? Eta animatu ziren, eta batean Olaia da Metzen kuadrillakoa beti danik txikitatik, ez zuen inoiz planteatu aktorea izaterena, zen bere lehenengo aldia, etorri zen ni uste dut lehenengo aldiz Ametzi favore bat egiteko, baina gero ja gustatu zitzaion eta guretzat izan zen super deskubrimiento. Bai, ze ona, egia da protagonista baduela pixu handi bat filmean, eta beharrezkoa dela papera alik eta ondoen defenditzea, eta bere ondoan ere izan dira Josean Bengoetxea, Ainhoa Artetxe, hor profesionalak diren aktoreak. Ikusi duzu bata besteak elikatzeko aukera izan dela, edo nola joan da bien arteko elkarlana? Bai, sentitzen dut haien artean elikatu direla, azkenan Ainhoak eta Josean daukate esperientzia gehiago eta badakite zer den pelikula bati aurre egitea, Olaiak ez, eta orduan, baina Olaiak ere haiei ere ematen ziren freskotasun hau, Olaia botatzen zen horra, beldurri gabe, ez zion hainbeste bueltarik ematen ez, eta uste dut hori ere lagundu diela Josean eta Ainhoari, eta aldrebes ez, Ainhoa eta Josean esperientzia Olaiari ere. Bai, zuk ere esperientzia bat baduzu zinema munduan, orain arte behintzat ikasketak eskaken egin duzu ez, zinema Goi-mailako Bartzelonako eskolan. Sentitu duzu hortik ere babesa? Bai, pilo bat. Pelikula hau nire unibertsitatearen laguntza gabe eta nire unibertsitateko kide eta lagunei esker egin da. Haiek gabe izango zen, literal ezinezkoa. Azkenan izan da sare oso garrantzitsu bat pelikula egiteko, eta azkenean eskakek ematen dizun gauza oso on bat da, espazio bat jendea ezagutzeko, zinema egiten duen jendea ezagutzeko eta zinema egin nahi duen jendea ezagutzeko, orduan dituzula urte talde hori sortzeko, eta eduki genuen sorte pilo bat, ze sortu dugu talde oso sendo bat, eta azkenean gabiz denak besteen pelikuletan parte hartzen eta laguntzen, eta denak etorri ziren Bilbora, gero egon zen ere Bilboko talde parte bat ere, eta super eskertuta. Hor sarea, kolektibotasuna, filman ere bada garbi ikusten den kontu bat, eta, jakin dut, baliabide gutxirekin egindako film bat izan dela, nola garatzen da horrelako film bat? Gu garatu dugu unibertsitatearen kontekstuan. Eskakek dauka programa bat deitzen dela Opera Prima, dela ikasle horiek haien pelikula garatzeko espazio bat, eta gu hortik sortu dugu. Gero behin pelikula grabatuta eta montatuta hor sartu dira beste instituzio batzuk ez, eta telebistak eta lortu dugu pelikula finantzatzea, baina izan da rodaje eta gero. Eta rodajeraino heldu gara, unibertsitateak eman digun sareari esker, eta nire auzoko sareari, Bilboko konpartzen sareari esker, eta nire lagun eta familiaren sareari esker. Eta demagun, orain baduzu lan talde bat, edo behintzat pertsonen inguruko talde bat, eta demagun aurrerantzean egin nahi duzun pelikula baterako, diru laguntza handi bat jasotzen duzula, hori presio bat izango litzateke zuretzat, edo eskertuko zenuke? Ez, eskertuko nuke. Batez ere, uste dut jendeak merezi duela
pues soldata on bat, eta azkenean lan egiten gaude, ez? Osea, egia da, oso nahazten dela apur bat, zaude lan egiten, baina ere da gure bizitzeko modua, orduan jartzen duzu asko zure apartez, baina bai, eskertuko genuke, evidentemente, jasotzea merezi dugun eta behar dugun dirua. Hori da, bai. Erreferentzia inguruan ere galdetu nahi nizun, ze bai da coming of age pelikula estilo bat, ez? Pixka bat helduarora edo behintzat hazkunde bat iratzen duen pertsona bat, bizitzako prozesu bat. Horrelako pelikulak izan dira zure referentzia edo non topatu duzu inspirazioa? Referente moduan genituen pelikula batzuk, egia da ez dagoela coming of age gure referenteen artean, orain nabil pentsatzen. Bueno, Boyhood geneukan referente bezala, eta da super coming of age, eta azkenan dira urte asko, baina geneukan referente bezala ere Weekend, dela pelikula bat, amodio historio batena, asteburu baten pasatzen dena, mutilen artean, 35 txupitos de ron, Claire Denisen pelikula bat dela alaba eta aita baten arteko harremanaren historia, ama falta da, pelikula horretan ere da, eta gero La habitación del hijo, Nani Moretirena, azkenan familia inguruko pelikulak eukiduko referente moduan, eta gero Weekend ere amodio historiarekiko. Eta kostatu zitzaigun topatzea festen inguruko ere referentea, baina ere bazegoen La Virgen de Agosto, Jonas Tuebaren pelikula, eta hor ere egon ginen begiratzen, haiek grabatu zuten Madrileko jaietan, de la Paloma ditzen dira, uste dut, hor jaietan eta egon ginen fijatzen nola egin zuten haiek hor grabatzeena, batez ere soinuagatik, eta referente hau egin dituen. Ikusten da, aurretiko lan bat izan duzula filma egin aurretik, eta ondoren ere fruitu batzuk eman ditu, ze epatu duzu ez, beste festival edo jaialdi batzuetan aurkeztu duzuela filma, eta ez aurkeztu bakarrik, sariak ere lortu dituzu, eta batzuk aipatzea, Malagako zinema jaialdian, epaimaiaren aipamen berezia, Bartzelonako da festivalean pelikula honenaren saria, eta nazioarteko deluxe saria Rek Zinemaldiko laborategi profesionalen esparruan. Hori, badira nahiko sari, eta orain gainera Donostian zaude, hemen ere sari bat eskuratzeko aukera duzu. Zer sentitzen da zure lehenengo lana izan da horrelako aitortza jaso izanaz? Oso pozik, la verdad. Azkenean sentitzen dugu garatze prozesuan ez genuela izan horrelako respaldo edo laguntzarik ez, eta orduan batean orain pelikula ateratzean jendea asko sentitzen dugu konektatzen ari dela pelikularekin, eta festivaletan eta epaimaiek ere hau aitortu digute, eta oso berezia, oso polita, eta ere sentitzen dugulako pelikulari laguntzen diola, azkenan jendea animatzeko gehiago zinematara joaten, eta ere espero dugu honek laguntza zineman lan egiten jarraitu ari izatea. Industria meintzalekutxo bat egiteko zuen. Como bultzada bat, pelikulak egin ala izaten jarraitzeko, eta así que evidentemente super posik. Sara, eskerrik asko, ona etortzeagatik. Joan aurretik, oparitxo txiki bat egin nahi dizugu. Hemen barruan dago, ireki, Berriako lantaldearen izenean. Increíble. Beti dato super ondo galtzerriak. Egia da, galtzerriak goxo dira negurako. Eskerrik asko. Eta hori, gozatu, gaurko Donostiko zinemaldian duzun estreinaldi eguna, animo dainatu zen prentxaurreko eta lan guztiekin. Eta tira, eskerrik asko zuei ere beste egun batez horri izateagatik, teknika eta realizazioan Lara Madina Beitia eta Ainara Rodil izan ditugu, eta beste bat arte.